Bakizutenez, Josu Uribe Etxebarria bizitatu dut, bere Frantzean, bere gaixotasun egoera larri horretan gizatasun osoz erantzuten ari dio, medikuen esku dago eta berak gu bezala eta euskal gizartearen gehiengoa bezala eskatzen duena da legedia aplikatu dadila eta 82. artikulua aplikatuaz Arrasatera aske itzultzea bere gaixotasunari aurre egin ahal izateko, ezagutzen duzu ezin den bere larritasuna.